Kaixo, ongi etorriak azalera Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen bideo podcast honetara, astero bezala ekarriko ditu ona hainbat gai, eskualdeko gaurkotasuna lantzeko eta edizio bero honetan, bereziki bero, bueno, hemen orain justo fresko gaude, baina beroa da nagusi Aiaraldean, baditugu bi ardatz, bat izango da Orozko, horretarako izango dugu aingeru, Orozkoko zinegotzia eta bestetik izango dugu Laudio Goikoa Institutoaren edo ikastetxearen egoera eta horren nondik norakoak. Eta gehiegi luzatu gabe, orain mintzatuko gara aingeru Olagunagarekin. Ze epe motzean badituzte hainbat erronka eta horren berri jaso nahi dugu. Eta hitz, hemen daukagu aingeru, ze moduz aingeru? Oso ondo, arratsaldeon. Ondo, bale, begira. Orozkori dagokionez, badaukagu gauza batzuk, Orozkoko udalari dagokizkionak, baina badaukagu beste bat, ez? Fribasa eta Musanorteren fusio horrek ekarri duela, azpiegitura ekonomiko berri bat Orozkora, alkatea Aitor Izak parte hartu zuen nolabait inaugurazio ofizialan, edo duela urte batzuk ikusten genituen obrak eta obrak, eta ez genekien zertarako ziren. Eta, printzipioz, bi enpresa hauek, Musanrot eta Fribasak sortu dutean kate berri bat, eta printzipioz, 100 lanpostuetara heltzeko asmoa daukate. Ez dakit zuek tokiko erakunde gisa ziurrenik izan duzue prozesu osoaren berri, ez dakit zer aipatu dezakezuen horren inguruan. Bai, esateko dekogu, Campo Redondo Zibrasa Ugasabaren iniziatiba bat zen, eta enpresa berri honetan, bi adar dekoguz, alde batetik Kanaria uharteko platano produktorea, kalitate handiko platanoak direz, eta gero bestaletik dekogu Fibrasa, ez? Produktu banatzailea, logistika handia deukon enpresa bat da, eta, gure ikuspegitik begiratute, Orozko nolako enpresa bat edukitzea pozgarria da. Azkenean lanpostu asko eraikitzen direzelako, da nire ustez, testu inguru honetan murgildurik gauden protagonista guztientzat, interesgarria da, ez? Ere esateko, hori, enpresa berri honek Euskal Gobernuaren finantzaketa izan dauela, da postasunez hartzen dugu. Azkenean prozedimendu luze honetan murgildurik egon gara, badakigu nola izan diren pausuak, obrak egitea, eskaerak eta oso pozik gaude, bai. Eta orain, eremua erabat aldatuta, zuen teilatuan daude hainbat lizitazio, ez? Obra pilo egiteko, uste dut, erronka handia daukazuela. Bai, erronka oso polit bat dekogu aurretik, alde batetik ja gaude futbol zelaiko aldagelaren erreformaren amaierarekin, lizitazioa ja amaitu eginda, eta lizitazioaren irabazlea, enpresa irabazlea, plenoan baieztatu behar dugu, nola obra prezio handiko obra bat den, plenoan baieztatu behar da, eta enpresa irabazlea Orlasa deituten da 900.000 euroko obra bat da, eskatu Mondoskue 25.000 euroko subentzioa diputazioak, da orain eskatu dugu barriz, 250.000 euroko beste subentzio bat, pizka bat gu ere babestu alizateko, ez? Uste dugu premiazkoa zala, adibidez emakumeak, futbol zelaian eritzen ziren emakumeak, ez utelako aldagelarik Europa eta aldatzeko, da premiazkoa iruditzen zitzaigun aurrera eramatea, ez? Gero ere dekogu frontoiko itxiera, honetan bi lizitazio desberdin dugu, bata proiektuaren lizitazioa. Azkenean egurrezkoa Egurrezkoa, bai. irabazlea. Egurra irabazi zauen, kantitate handiagatik. Eta bai, murgildurik gaude lizitazio horretan, azkenean, hau jende ez dago jakin behar, baina administrazio publikoko kontratuen legeak izaten dau, 15.000 euro baino luzea, baino handiago den zerbitzu bat lizitatu behar dela. Orduen lizitazioan gaude, da hirugarren gutunaren irekiaran murgildurik ez. Da hemen gitxire jakingo dugu nori izango den proiektuaren irabazlea, da 2 hilabete izango ditu proiektua aurrera altxateko. Eta gero, proiektua eginda dagoenean,
egin behar dugu obraren lizitazioa. Eta berriz ere, hori, epeak oso luzeak dira, da azkenean, pentsetan dugu hasiko garela abenduan obrarekin. Mhm, Dena ondo joaten bada. Gero ere aipatzeko dekot, hori, eskolako jantokiko erreforman hasiko garela, bakarrik falta jaku akta erreplanteoa sinatzea, da sinaturi dekogunean, ekainaren amaieran edo hasiko gara obrarekin, ekintzaldi honetan, 500.000 euro inbertitu dugu eskolan, 20 urte zeramatzan eskola ja zaharkiturik, da bueno, gure ustez, impulsatu behar genuen hori, da aurrera eman dugu. Da gero ere dekoguz aipatzeko, jubilatuen etxeko bainukoen lizitazioa, ere, prozedimendua pizka luzea izango da, gero ere Jauregiatik San Martinera doan errepidearen erreformaren lizitazioa, Mantzarragako errepidea, eta hainbat zubi dekogu Orozkon lizitatzeko. Uste dut, legegintzaldia amaitu aurretik aurrera eman behar ditugun proiektua direla, azkenea herria txukuntzen ari gara 4 urte honetan, eta, bueno, egin jartzeko, ez, holako zeozer, posgarri izango litzateke. mhm. Ez duzue diru asko utziko, kutxan. Eh, Erre bada. Eta zuek egingo duzu aurrera, baina beste batzuek ez dute egingo aurrera. Adibidez, Arabako Foru Aldundiak epailek ezezkoak eman dizkiete mendi, Ferozka bat eta Larragorriko zentrale eolikoei. Ez dakit ze balorazio egiten duzu, zuek ja bere garaian esan zenuten oso kritikoak zinetela egitasmo hoiekin, behin administrazioak eta epaitegiek ere zuen jarrera babestu dutela, nola hartzen duzu erabaki hori? Bueno, gu positibotzat hartzen dugu, ez? Bidean batzuk aurkitzen ari diren eragozpenak eta oztopoak, ze azkenean, bueno, prozedimendu honetan ez daude gugaz ezertarako kontatu, gure aburuz sentitzen gara zapalduek moduen, da azkenean, hori, orain eskatu dozkue alegazio batzu presentatzea, eta, bueno, informe teknikoak ari dira Orozkoko udalan egiten, presentatzeko, ez? Da azkenean, gu dekogu Bizkaiko Foru Aldundia begi artean, ze bere informe tekniko juridoak esaten da hori, gure legeak ez direla errespetatzen, bueno, Bizkaiko legeak, ez? Holan urbanismoko legea, ingurumeneko legea ez direla errespetatzen, da kontuan eukin behar direzela, ez? Da hori, pizka bat guretzat tamalgarria da izan duten papera. Nola, bueno, zapalduak izan gara, eta prozedimendu hau aurrera eramateko erabili dituzten moduak ere, pizka bat itxusiak izan dira. Mhm. Horregatik, bueno, positibotzat hartzen dugu eragozpen hauek, da, bueno, nire ustez eta jendearen nahia da, prozedimendu hau aurrera esateratzea, da nik pertsonalki ez dut ulertuten, nola Orozko da babestu beharreko paisaia, babestu beharreko paisai moduan deklaraturik dago Euskal Gobernutik, eta ez dakit nola babestu beharreko paisai batean, horrelako parke eoliko bat osatu alden, ez? Mhm. Hori ja erantzuna ez da, ez Ez nirea. dago zuen teilatuan hori. Eta energia berriztagarriak alboratu gabe, badaukazue martxan komunitate energetiko bat, ez? Bai, komunitate energetikoaren barruan, Orozko sesio bak deuko, badeko guia estatutuak eraturik, asozioa dekogu, bueno, kooperatiba dekogu eraturik, 30 pertsona parte hartu daurie, da momentu honetan gaude subentzioak bilatuten, ez? Azkenean plaka jartzeko Andra Mariko etxean, da polikiroldegian, da hori, ari gara subentzioak bilatuten, gero ere, hegoaldeko etxe bizitza danak ez direz ez daude eraikita, orduen ezin jakie faktura pasau guztiz hor bizi direnei, orduan fakturaren parte handi bat Orozkoko udaletxeak hartzen dago bere gain, momentuz, gero etxe guztiak ja eraikita dauzen arte, da hori momentu honetan martxan jartzen ari gara kooperatiba hau, eta, bueno, azkenengo Orozko Gaurren, aprilako Orozko Gaurrean, egin gendu hola kanpain berri bat, jende apuntetako, da 33 pertsona apuntatu direz, da, bueno, gu legegintzaldian esan genduen, energia berreztigarrien alde gaudela, eta, bueno, komunitate energetiko polit bat eratu dugu, araudia respetatuz, eta
badakit hori zer den, administrazioan lan egiten dut, eta badakit zenbat lan egin duten horoskoko teknikariek, informe teknikoak irakurtzeko, osatzeko, eta, bueno, egon bari dira egun guztietan boletina begiratuten, arau juridikoa begiratuten, eta, bueno, hemendik esker mila mon horoskoko teknikari, bueno, komunitate polit bat eratu dugulako. Mhm. Eta amaitzeko, eta erabat gaia aldatzeko, San Antolinak martzan dituzue gutxienez antolakuntzari dagokionez, eta gaina uste dut pare bat titularron gutxiko dizkiguzula, ez? Bai, Jaiei bai. dagokionez. Bueno, otsailean hasi ginen, ez? Jaia batzordean, bertan aukeratu egiten da horoskon zer egongo dan, betiko moduen, noski aiaraldeko jendari konbidapena luzatzen dira eta horoskora torteko. Da, bueno, aurten bi kontzertu nagusi dekogu, zapatuen Sea Maiz dator, Sea Maiz, bueno, talde oso polita da, ez? Importante Euskal Herrien, da azken urteetan, ez dakiz zergaitik ez da aukeratu edo ezin izan direz etorri, da, bueno, legegintzaldia bukatu horretik espinita hori kentzea, postasune dakarkit, eta gero ere esan behar dut, hori, barikuen berakatzegun dela, egun oso handia, Berakatzegun bikoitza, orduan, esan duzu. berakatzegun bikoitza, gainera ostriala izanik gehiago, así que, eta hori, egune amaituteko, poskatu zen jai batzordean Henry Mendez ekartzea, ole, nobedade oso potoloa da, eta, bueno, espero dut jende guztia ondo hartutea, da festa giro paregabe egotea horoskon. Edarto, bueno, mil esker. Daukazu gehiago. Bai, falta jaku hori, zapatuko Ui, azokaren egia da, barkatu. Ez dugu galdetu, ze gainera, honi buruz galdetu nahi nizun, ze azoka aurten bi plater nahiko potolo ditu, ez? Alde batetik azoka bera, eta gero, bai, kontzertua. Ez barkatu kontzertuak, pilota partidu. pilota partidua. Bueno, lekikintzaldi horrekin, ez? Honekin hasi izan azoka hau, herritarren ekimena da, herritarren ekimena izan zen, da uste gendun, lehen sektoreari aupadatxo bat emotea, interesgarria zala, da hori, dekogu alde batetik mendiko saldien txapelketa, da beste aldetik dekogu azpigorrien txapelketa. Da gero dekogu astoen ahuntzen da ardien esposizioak, da egongo da sokea betiko moduen, da gero arrastien dekoguz pilota partiduek, jokatuten dau jaka Amianoren aurka, San Ferminetako aurre kanporaketan, da gero lehenengo partiduen dekogu Laudioko Arkaitz Ezkuza, lagun handia, eta Amurrioko Iker Larrazabal, da pilotari oso onak biak, eta kartel polita dekogu horoskon. Eta gero ere amaitzeko, hori, errelebo generazionalaren inguruan esan dezaket, hori, diputazioa ebazpen aterako dauela, da martxan hasiko garela beriz lehen sektorearen errelebo generazionalarekin. Badakigu horoskon lehen sektorea ez duela hainbesteko pisua iraganarekin konparatuz, baina bai erreleboaren kontuarekin eta azokaren kontuaren inguruari lotuta, tradizioa, kultura eta gure egunak mantendu nahi ditugu, ez? Pizka bat ikuspegi romantikoa da, baina Eta, nabardura txiki bat, horosko kasokan, eskualdeko beste azoketan bezala, ezingo dira behiak jarri, bueno, dagoen epidemia mehatxu horren ondorioz, baina aipatu duzu, ez, egongo direla, zazpigorriak, izango dituzuela saldiak, egongo dira, beste urteetan ere beste animali mota batzuk ere untxiak, olioak eta eraman direla, orduan, beteko dela, ez, egualdeko zati hori beteko dela. Danetarik ekingo dugu horosko. Ederto, orain bai, ez dudan beste galderen bate jaten, mil esker, aingeru, gurekin etortzeagatik, eta, bueno, titular roiek ere usteagatik, eta laster arte. Eskerrik asko. Eta orain, esan bezala, Laudio Goikoara begira jarriko gara, eta, bueno, pare bat gonbidatu izango ditugu horri buruz mintzatzeko. Eta, bueno, orain horoskoko jai giroa utziko dugu atzean, eta, bueno, beste jai giro batean sartuko gara,
ze ere apur bat bilakatu da errepikakorra eskualdean, urtero daukagu honelako zalapartaren bat. Eta hitz egingo dugu Laudio Goikoa ikastetxeari buruz, zehazki horretarako bi gonbidatu izango ditugu, Matxin Intxausti Laudio institutuko irakaslea, eta bestetik Jone bat, Laudio institutuko guraso elkarteko kidea. Eta biekin, hitz egingo dugu berriki borrokarako prestutasuna azaldu dutelako. Orduan, kaixo Matxin, kaixo Jone, ze moduz? Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin hori, azaldu duzue Laudio institutuko komunitate osoa, goikoa, bekoan, aipatu dezakegu nahi duen moduan, borrokarako prest zaudetela, zergatik borrokarako grin hori? Sí. Orain dela, apirilaren amaieran, delegaletxeatik deitu zuten Laudioko institutoko zuzendariari esanez, Laudio Goikoko eraikuntza itxi behar zutela. Eta hortaz, goian dauden irakasle guztiak behera joan behar zirtera, baina ez guztia. Alde batetik goian, igual azaldu beharrekoa dagoela FP bat, estetika eta ilapainegiko FPA, badago zigelako ikaslea, eta hori, eta jetxi nahi dituztela zigelako guztiak bera, eta FP-koak ez dakigu nora joango diren. Hori da arazo. Horretaz, klaro, beko eraikuntza masifikatuta dagoenek, 800 piku ikasle daude, eta pasaden urtean arazo hau zela eta barrakoi bat jarri zuten. Orduan, ondorioa bazen, ere beste barrakoi gehiago jartzea eta arazo gehiago. Baina, esalduko ditugu. Bai, eta gehitzeagatik baita, zergatik borrokara ez da, nik uste dut eskualde honetan ere garbi ikusi dela, nola baite, gustatzen ez zaizun neurri bat dagoenean, aukera bakarra antolatzea, nola baite gutxienez eintzat inplikatuta gauden guztiok batu eta nola baite protestara jotzea izaten dela biderik egokiena, lortzeko benetan, eskatzen dugun hori, eta orain aurreratuko dizuguna. Eta, aipatu duzue, daudela hor inkognita handiak, ez? Ez dakizue gertatuko den lanbide ziketako jende horrekin, zigako jendean nora joango den zehazki, eta gero badaude ere beste egoera batzuk, ez dakit honekin harremana duten edo ez, jende bat geratuko dena plazarik gabe, zeintzuk dira neurri horiek eragingo dituzten kalteak eta albo kalteak. Gauza da, zigelako ikasleak 18 direla, matrikulatuta aurten, jetzi behar direla printzipioz hori esan ziguten beko eraikuntzara, baina goian beraiek badituzte eta behar dituzte bere egoeragatik hainbat babes. Badituzte gela desberdinak, badituzte regulatzeko gelak, eta orduan hori beko eraikuntzan ezin da lortu. Esaten dugunako, ez? Badago ikasle asko, ez dago lekuak, beko gelak oso txikiak dira dagoeneko, zatitu da liburutegia, espazioa beko eraikuntzarena gaude eskatzen 2010-etik. Orduan, hori da, alde batetik, goiko ikasle horiek, zigelakoek, ez dutela izango behar dituzten gauza guztiak eta bere egoera ona izateko behar. Hori, alde batetik. Bestetik, jartzen badute barrakoi gehiago, beheko ikasle horiek patio gutxiago izango dute, masifikatutago egongo gara behar, eta hori ezinezkoa da. Eta beste alde batetik ere, eta segurazki egazten dudala zerbait, badaude bi ikasle, badau alako eszedentzia adinagatik, eskatu daiteken zigelan, maiatza aldera esan ziotela hurrengo urtean ratioak direla eta, ezingo direla zikelan egon. Maiatzan, zuk ezin duzu eskatu beste leku bat joateko, beteta daudelako delegalitza. Ume horiek, ikasle horiek, etxean geratu beharko dira urte batez gutxienez. Bere egoeran berezia. Azken finean, zikela ez badakizuen zer den, baina daude behar bereziak dituzten umeak. Batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina goian badituzte eguneroko bizitzarako ikasteko modua. Badaukate sukalde bat, badaukate baratza, badaukate gela bat, ohe batekin, armairu batekin ikasteko nola egiten den hori, independentzia hori lortzeko. Ama batzuk kontatu zidaten, bere seme baten konkretu bat, lortu duela, goian egonda, komunera bakarrik joate. Ez daukalako beldur.
bera badoa komunera, lasai, bera bakarrik. Bera jaisten badugu ume hori galduko du. Eta beraien hitzetan, ama eta aitaen hitzetan, gauza da, lortuko dutena da medikatzea gehiago. Eta hori ez da, desregulatuko dute. Niretzat desregulatu hitza da oso garrantzitsua honetan. Nahi dugu ume ikasle horiek behan egotea herri erdialdean? Bai, noski, baina eraikuntz egokitu batean, duin batean, guztiokin bai, baina eske Laudioko beko institutoa bada 18. mendekoa. Horrela da. Horrela da. Eta horiek dira arazo nagusiak komien artean. Laburtuz igual baita, txakeitzeatik, eta sintetizatzea, bi arazo daude, zuk aipatu dituzun bi ikasle horiena, nolabait izan daiteke borroka edo beste, baina igual komunikabetan da entzun ditugun Laudio Goikoaren itxiraren konturi dator, esan dakoa, eskatu duelako Eusko Jaurlaritzak bera izteko arrazoi batzuk ikusi dituelako, beraz, horko nolabaiteko ikasleak berkokatu beharra daude, eta hasiera batean mintzet, Eusko Jaurlaritzaren edo Hezkuntza Delegaritzaren hasierako proposamena izan da, zigela, 18 ikasle horiek, Laudiobeko institutora jeiztera, bertan modulo edo barrakoi bat jarriz, eta bertan beraien jarduna eginez. Baina, Jonek ondo aipatu duen bezala, FP-koak ere tarten badaude, horientzako oraingoz ez dago atera biderik, eta orain ikusiko esango dugun bezala ere, ez gara ados, eta Jonek ondo azaldu duen bezala ez gaude ados, ez zigela beko institutura ekartzerekin, aipatu dugun bezala, behar konkretua dituztelako zigelako ikasleak, eta institutuan behar horiek ez liatezkeelako asetuko, eta bestalde ja dagoeneko badagoelako horrelako masifikazioa, badagoelako arazoa badagoelako espazio faltagatik, eta honek nolabait areagotuko lukelako arazori. Bai, FP-koek barkatu, eske FP-koekin badago ez ditugu hasten. Gauza da, delegaritzak astu dituela. Lasai egon, berkokatuko ditugu, ekainan gaude ia, eta ez dakiten non egingo duten hurrengo ikasturtea. Matrikulazio epea zabaldu zenean eman zuten berri hau, beraz, ziurazki jende askok, nik ez nuke nire seme alabak matrikulatuko itziko duten leku batean. Orduan, FP-koek dira daude, horiek bai daudela limboan ere, eta ez ditugu ahaztu nahi. Eta gero, aipatu duzue, alde batetik itxieraren kontrako mobilizazioa edo diskurtsoa, eta bestetik badago beste kontu bat dela zuen aldarrikapenak apurua lotuta institutoaren egoerara. Hori da. Bai, Euskal Eskola Publikoa ahaztuta dago, institutoa barne, inbertsioa behar du, badaramagu ez dakit zenbat urte entzuten espazio arazoa konponduko dela jaiotze tasa beherara joaten den momentuan, ematen du, bera egin duela, baina ez dakit zenbat urte itxaron beharko ditugu, espazio hori ikusteko institutoan. Eta naiz eta espazioa ikusi, eraikuntza ez baldin badago bere egoeran, ez badugu inbertitzen, hemen beti dago dirua, perditu. Ez baditugu gauzak konpontzen eta ez baditugu espazio horiek egokiak egiten, institutuan badaukagu alako zementozko patio bat, tristea baino tristea. Eta iturria jarri dute aurten. Eta gelak hori esan bezala, liburutegia zatitu dute, laborategiak galdu dira, badaude gela batzuk goiko pisuan L forman eta ezin ditira dela ia klaseik egon, badaude 30 gradutan edo 35 gradutan orain, Bilbon ikusten ditugun bezala, alakoak Laudion bai daude ere. Orduan gure aldarrikapena da, bai, honako larrizko arazoa konpondu behar dugu, baina arazo garrantzitsua da inbertsioa behar dugula Euskal Eskola Publikoan Aiaraldean. Eske Aiaraldea Alaba izango ez balitz bezala. Bai, nik uste, esango nuke baita, claro, gu aste honetan konstituitu gara pixka bat asanblada borroka talde moduan. Orduan, egia da aldarrikapenei dagokienez ere oraindik fintzeko gaudela. Oraingoz, kalean atzo adibidez kontzentrazioan atera genuen pankarta izan zen barrakoirik ez, soluzioa orain, batez ere puntu zentrala da, arazoa dago, hau da, badirudi itxi nahi dutela Laudio Goikoaren eraikina, eta beraz berkolokatu behar direla ikasleak beste zenbait tokitan. Orduan, hori hala bada, hau da, benetan gaizki baldin badago eraikina, guretzat soluzio egoki bat da, ikasle guztien eta hezkuntza komunitateen beharrak erantzungo dituen eta asetuko dituen soluzio bat. Ez dena zigela beko institutura ekartzea, eta beraz hori transformatzen da barrakoi bat gehiago izatean. Orduan,
nolabait konsigna nagusia, soluzioa da orain, arazo honi eta soluzio horrek izan ditzala bermeak, hezkuntza komunitatea dituen beharrai erantzuteko. Eta hortez aparte, orain pixkanaka ere hor dago, Jonek aipatun auzi hori, ezta? Osea, hau ez da, kasu aislatu bat, edo interesgarri izango zen zergatik hezkuntza publikoetan gertatzen ari diren horrelako kasuistikak, ezta? Inbertsio falta batekatik, nolabaiteko borondate politiko falta batekatik, kalitatea jaistea eta horrelako irazpen ezberdinak gertatzea. Gero, heldu diezaiokegula galdera horren erantzun posibleak zein diren eta erantzuten aber zergatik gertatzen den hori hezkuntza publikoan. Zuen uste zergatik gertatzen ari da hezkuntza publikoan? Ez dut politikoen ez dakit. Azken finean, guztia dirua ez dakite eskola publiko txikiekin gehien bat gainera amaitu nahi duten. Egia da, adibidez, Laudio Institutotik proposamen bat egin zela delegaritzan FP gehiago izateko eta honela inbertsio gehiago izateko, eta argi utzi zuten inbertsio horiek hiriburuetan egingo zela. Egia da, Aiaraldean ere borrokak esan ditugula eskola txikiak itxi nahi dutelako, eta urtero zuk esan duzun bezala daukagula bat, Baiar eta herri eskolako 2 urteko gela itxiko eizteko asmoa, Lamusako eskolarekin, orain institutoa, nire ustez privatizatu nahi dute guztia, bere onerako, eta hori da nire iritzi propioa, ez lehiz hartuko bere genal horretan, igual egon gaitezke damarrak arte. Egia da, meloi handi bat dela, eta aipatu dugun talde horretan, konstituitu berrien talde horretan, oraindik ez dagoela irakurreta properi, baina iritzia emate aldera ere, nik bat egiten dut Jonerekin, eta nik uste dut, ez dakit, gobernu honek, eta, orokorrean mundu mailan ikusten ditugun gobernu guztiek, nolabaiteko hezkuntza eredu bat planteatzen dute, ezta? Eta hezkuntza eredu horrek pixka bat planteatzen duena da, nolabaiteko hiru mailako hezkuntzak eskaintzea, eliteari, eta, gure jauntxo hauen seme-alabak, eskuela francés, elitezko eskola bat eskaintzen da gizarteko sektore oso zehatz bati, eta hortaz aparte dago, nolabaiteko itunpekoaren beste eredua, ez da? Pixka bat, errenta gehiago daukan gizarteko jendarte horrek, aukera dauka, nolabaite beste hezkuntza eredu baterako sarbidea ematen da itunpekoarekin, eta bukatzeko egongo litzateke, pixka bat hezkuntza publikoa, ez da? Nolabaiten horrelako errenta ez duten jendarte batei bideratzen zaion hezkuntza bat. Nik uste dut, gaur egungo gobernuetatik apostu egiten dela horrelako hezkuntza eredu batera, eta ikusten ari gara, nola zea publikoa, ikastetxe publikoa geratzen ari den, presupuestoa badago, baina hor datuak analizatzerako orduan eta hor asko trampeatzen da, ezta? Eta sakon ikusten baditugu presupuesto nola bideratzen diren, egia da hor dagoela opakotasun handi bat, diru hori nola joaten den, eta hori oso zaila da ikertzea, eta, ikustea besterik ez dago, gaur egun gure ikastetxetan ere nola dirua bideratu duten, kamera jartzera, mikrofonoa jartzera, edo horrelako pantalla digitala jartzera, eta benetan ikusten dugu, beste zenbait alor horrelako hutsune bat daudela, eta alor horiek huts ikusten dira. Horren pixka bat hori traketsa zaluta, horra. Aipatu duzu, ez da lehen aldia, eta hainbat borroka egon dira hezkuntza publikoaren alde, eta beti, hor nolabait, bitartekaria izan duten da, ordezkaritza. Oker ez bagaude, gaur bertan, bilera bat egon da, asko aldatu daiteke egoera bilera, oraindik ez dakigu ez, ze esan duten, asko aldatu daiteke zuen borroka, edo... Aldatu daiteke gure borroka, lehen esan bezala, nik uste bi iturri ditugula, bata da larrizko egoera hau konpontzea, Laudio goiko aiztearen eta zikelaren aldatzea eta FPko ikasleen aldatzea konpontzea, hori da larrizkoa, eta gero badaude gauzak garrantzitsua. Borrokan hasi gara, eta jarraituko dugu borrokan inbertsioaren alde. Orduan, espero dut, ni optimistea naiz, eta espero dut gaurko bilera eta gero, adostasun batera delegaritzak eta udalak heltzea. Egia da, lehengo gunean hogegen egon ginela Aintzane Arrezerekin bilduta, eta nire ustez eta nire hitzetan, uste dut improvisazio hutsa egiten ari direla. Eta nik espero dut gaurko bilera eta gero, berri onak komien artean beti izatea.
eta konponbide bat topatzea larrizko egoera honi. Baina, esan beharko dugu, borroka ez dela gelditu. Hasi gara, makina jarri dira martxan, eta ez dugu amaituko. Behar dugu Laudioko instituto eta eskola publiko guztien berrikuntza, inbertsioa, dirua, gogoa, lana, berdira gauza asko. Euskal Eskola Publikoa, ez, baina ez bakarrik gituko dut polikiroldegia Laudion. Ahaztuta dago. Goiko, iakuriko igerilekuak. Gauza publiko guztiak ahaztuta daude. Zergatik, ez dut ulertzen. Borroka hasi da. Bakarrik esan dezaket hori. Bai, nik esango nuke baita, gaurko bileraren ondoren bi egoera daude. Alde batetik, ebatzi beharko dute beraien artean, aber benetan eraikina ixteko baldintzak betetzen dituen edo ez. Nolabait horri ematen zen erantzunenen arabera frente ezberdinak irekitzen dira. Ikusten badute azken batean, eraikina azkenean ondo dagoela eta nolabaiteko borondate bat dagoela, dauden hutsune horiek diruz inbertsio bitartez eta obra bitartez soluzionatzeko, hemen arazo konkretu hau ebatziko litzateke, hau da, berkokapen horren beharrik ez litzateke egongo, eta denak jarraituko luke aurrengo kurtso betik nahiz. Eta, dituen bezala beste hutsune pila bat egon. Baina nolabait galdera horren erantzuna ezezkoa da, bera, hau da, eraikina gaizki baldin badago, hor meloi handi bat irekitzen da, eta ikusi beharko gaur ze aterabide ematen dioten. Guk garbi esan dugu, guk marra gorri bat daukagu, eta hori da, ikasleen beharrak asetze ez dituen proposamen bat ez dugu onartuko, eta gure ustez zigela, konkreto nintzen da, zigela, Laudio institutoko beko eraikinera eramatea, marra gorri bada ez duelako ikasleen beharrak betetzen, eta horrek ekartzen duelako modulo edo prefabrikatu gehiago jartzea. Orduan, alde batetik hori marra horrek, eta beste batetik gertatzen da FP ikasleekin. Orduan, uste dugu, bueno, eta zerbait gehiago erantzi nahi duzuen egoera honi? Ba, nik uste dut, aipatu ditudan erantzunen arabera guk ere modu bat edo bestera jokatuko dugu. Esandakoa, asetzen bagaitu proposamenak, soluzioa neurri batean ikusten badugu iritsi dela, hasi bezain pronto itxiko dugu esaten da bezala pertsona, baina erantzuna ez baldin bada gustukoa, adiegoteko aurrera begira egingo ditugun deialdietara, jarraituko dugulako soluzio duin baten bila auzi honen inguruan. Ni bakarrik gehitu nahi dut ez dugula astuko Euskal Eskola Publikoa, bakin gurea dela herri ona eta herri batek defendatu beharko luke beti publikoa den guztia. Hori da guztia. Erto, mil esker Jone, mil esker Matxin, itxarongo dugu zuen urrengo mugimenduak, horren berri emateko, eta, jarralean bakizue, egingo diogula jarraipena, mil esker, eta zango dut, ea ez den beharrezkoa, beste elkarrizketa bat gutxienez goikoa ikastetxeari buruz. Edo berri onak kontatzera torriko gara. Bueno, edo berri onak, bakizu berri onak askotan ez direla albiste, tamales. Bai. Espero dugu berriro gurekin egotekotan, izateko, asaltzeko, segirten topatu duzuen. Mil esker zuei. Mil esker, eta laster arte. Eta, gure ikuslei gogoratuko diegu, asteburu aurate joka daukagula, izan dugu aingeru, apur bat azokaren berri ematen, baditugu beste ekintza batzuk ere agendan, eta nola ez, eskualdeko gorkotasun osoa jasoko dugu ere albistetan. Besterik gabe, gogoratu, aiaraldea.eus webgunean daukazuela informazio hori guztia, eta hurrengo astera arte, hemen egongo gara, azalera bideo podcastean berriro.